Odei esnaola berriz, Otxandion izan da artzain batekin, Felix Ajuria artzainarekin. Lana asko erraztu dion tresna bat erakutsi dio gure lankideari, abelburuentzako GPS-a. Egun Euskal Herriko abelburuen 100 daramate. Atzean geratu dira, artzaiek euren animalien bila orduak pasatzen zituzten garaiak. GPS sistemari esker lortu dute hori eta sistema bera ezagutuko dugu. Sartuko gara programan, internet gune, webgune baten sartu behar dugu. Eta bueno, ikusten dut non dauden. Orain daude Anboto magalean. Jenteak ezagutzen badu, justo daude Anbotoko punta aldera hartzen den pagadi horretan, nik inguru ondo ezagutzen dut eta bideo honen erreferentzietatik badakit hor inguruan egongo dira. Hortaz hoberena joan eta guk euk ikustea ia funtzionatzen duen teknikak, ezta? Nahi baduzue, joango gara. Unida, gozen. Gure zai ikusten ditugu, Felix. Bai, asmatu du gure GPS-ak, seinalea esan dugu orain dela ordu erdi bidalitakoa zela. Orduan, han Anbotoko puntara igotzen den tokian zeuden, eta ordu erdian, hemengo Anboto magaletik, Polpolerainoko bidea egin dute. Hemen 300 ardi inguru daude momentu honetan, eta GPS bakarra daukagu. Aukeratu egiten dugu normalean ardia, lider moduko bat, ardi nagusia, ze ardi gaztea batzutan sakabanatu egiten dira hartaldetik, orduan ardi nagusi bat izan behar da. Ibili gara, hau 3. urtea da, dispositibo desberdinak ibili gara frogatzen. Orain arte piladun dispositibo bat geneukan, nahiko handia, deseroso ardientzat. Orain, probatzen ari garen sistema hau, plaka solar baten bitartez kargatzen da, erabat autonomoa da printzipioz, eta hor gaude frogak egiten, eta badirudi ondo funtzionatzen ari dela, eta orain izango litzateke momentua ja, hartzaien inguruan eta ganadu salen inguruan, batez ere mendian ganadu ibiltzen dutenen inguruan, zabaltzeko gune horretan gaude. Jarraitu behar dugu, askotan esan dut, baina jarraitu behar dugu hartzai izaten eta ona etortzen, ziurtatzeko GPS-ak esan diguna horrela dela, baina orduan denbora aurreztuko digu, eta ziur ongo gara gure ardiak ondo daudela. Xabier, ikusten duzu, Felixen ardiak aurkitu dutugu, hemen geratuko gara, eta aurkitu nahi baldin bagaituzue GPS-a piztu eta hor ikusiko duzuen ondik gabiltzan.